Planeta horiek ezin dira begi hutsez ikusi, eta ez da horren beste deskubritu direnik teleskopioei esker. Gainera, aspaldian erabaki zen asteak 7 egun izanen zuela. Hori da, nik behar dudan denbora hilgorako jantzia utzi eta hilbetekoa hartzeko. Edo hilbeherakotik hilberrikora aldatzeko. Gainera, 7 argizari mugikor ikusten zituzten izar artean. Orain bai, orain ulertzen dut. Mila esker ilargi. Uste dut txalo bero bat merezi duzula.